neskak eta mutilak, gaurko ikasgaian laguntzaile berezi bat dugu, bai? Gogoratzen duzue bere izena? Da Txema Txerria, bai? Esan gaixo. Oso sentibera da, usaina txarra baina oso sentibera, bai? Eta oso jatorra. Gaur ikasiko duzue diferentzia txiki bat, desberdintasun txiki bat. Xake eta xake mate. Ez da berdina. Xake mate amaitzen da partida. Bai? Kasu honetan, bagoaz. Zurien txanda bada. Bai? Zuriaz, zer egingo duzue partida irabazteko. Pentsa ezazue, bai? Eta behar baduzue, jarri pausa. Zuriaren txanda da, nola egingo duzue, xake mate. Soluzioa, bai Txema badaki, bai. Dorrez, pista bat, dorrea erabili behar duzue. Bai, dorrerekin, zutabean, tras, xake eta mate. Amaitu da partida, zergatik. Arriskuan dago errege beltza? Bai, arriskuan dago. Eta ihes egiteko badauka lekua? Txema esaten du ez dago lekurik ihes egiteko. Eta estaltzeko, eskudo gizan jartzeko, zer ez? Ez bada posible estaltzea edo ihes egitea, amaitu da partida, irabazi du zuriak xake mate, oso ondo, xake mate. Baina, demagun, orain beltzaren txanda da. Badago xake mate ere, entza ezazue, beltzaren txanda da. Tokatuko zaio beltzari, zer egingo duzue, xake, baina da xake mate, zaiatu. Dorrerekin, xake. Baina orain, lehiatil txiki bat, irekita dago ihes egiteko, bai? Orduan, hau ez da xake mate. Partida, jarraitu behar dugu. Ikusi duzue desberdintasuna, hau da xake, bai, xake, eta jarraituko dugu partida, baina kasu honetan, hau da xake mate. Eta zuriaren garaipena, partida amaitu da. Beste eredu bat. Adibidez, tras, berriro, zuriaren txanda da. Egongo alda xake mate kasu honetan? Pentsa ezazue. Zuriaren txanda da. Badago xake mate? Zer pentsatzen duzue? Ez dago xake mate. Eta zergatik? Mugituko dugu berriro dorrea. Xake. Zergatik ez dago xake mate? Erregea badauka leku bat ihes egiteko? Ez, orduan? Baina estaltzeko badago. Nor dago? Zaldia. Ele gisa mugitzen da, besteko bere erregeari. Bai, ikusi duzue, xake. Erregea ez dauka lekurik, baina zaldia salbatzen ari da bere erregeari. Hori da desberdintasuna. Xake, gauza bitxi bada, partida jarraitu behar dugu, baina xake eta mate beste gauza desberdina da. Xake mate, partida, amaituta dago. Ikusi duzue desberdintasuna? Orain beste gauzatxo bat egingo dugu. Peoi lasterketak. Peoi lasterketak zer dau? Ikusi ezazu. Peoi lasterketa da, joku bat, baina bakarrik peoiaz, bai? Orduan, eta batu hau, peoiaz, tras, sortzi peoi, bai?
Eta beltzaren kasuan, tras, eta 8 peoi. Baina, tira, jolasteko, erregea behar dugu, bestela, ordenagailua ez du txiko, bai? Orduan, eginda dago. Oso ondo. Bai, berriro, zintxo. Tira. Kasu honetan, helburua da koronatzea. Eta irabazlea da lehenengo lortzeko peoi baten azken aukera alduko balitz hori deitzen da koronatzea. Eta joko honetan ez dago erregerik, bai? Bueno, zuk ikusten ari zarete orain erregea, baina erregea imaginatu, ez dago erregerik, bai? Ez da errege zuria, ez da errege beltza, bai? Orduan, peoi, 8 peoi, beste 8 peoien aurka. Ados. Eta arauak gordetzeko, gogoratzen duzue nori tokatzen zaio mugitzea, derrigorrez, beti, bai? Zuriari, bai? Kasu honetan, sake jokuan beti hasiko da zuria. Araua dira. Adibidez, ni txemaren aurka jolastuko dut, bai? Baina zuek etxean noski elkarrenganako partida bat, bai? Anaiarekin, arrebarekin jolas dezakezue partidatxo bat. Baina ni txemaren kontra jolastuko dut, bai? Txema? Ados zaude? Bai, oso ondo. Txema, zu izango zara beltza? Nahiago duzu zuriak? Bueno, Txema, oso ondo. Txema, hasiko zara, zuria zara. Oink, oink. Orduan Txema esaten du, horreratu, erregeko peoia. Bere hizkuntza azalean ezagutzen dut. Kopiota izango naiz, gauza berdina ingo dut. Eta orain, zure txanda da, Txema. Peoiak nola mugitzen dira zieran? Urrats bat edo bi, bai? Oso ondo. Peoi lasterketa bat jolasteko. Aukeratu duzu bat, urrats bat. Baina ni, nahiago dut bi. Bale? Peoia bi urrats. Oso ondo. Orain, zer egingo duzu, Txema? Txemak egingo du... Zer esaten duzu, Txema? Bale, ederto. C4. Nire txanda da. Gogora ezazue, ni naiz beltza. Ez dakit. H5. Eta orain, Txema, zer egingo duzu? Horreratuko duzu peoia bi? Ui, Txema, hori ez da oso zuzena, damututa zaude, bai? Mugimendu hori ez da, zergatik mutilak eta neskak? Zergatik ez da zuzena mugimendu hori? Azaldu, zergatik, beltzaren txanda da. Nola mugitzen dira peoiak? Oso zuzenak beti, baina jateko orduan? Gogora ezazue? Gogoratzen duzue nola mugitzen dira? Diagonalean. Orduan, ni naiz beltza. Jan dezaket peoi hau. Bai? Ai. Txema, zer egin duzu, zer egin nahi duzu orain? Horreratu peoia? Zer peoi? Be peoi, bi urratz. Bale? Eta orain, partida irabazteko mutilak eta neskak. Koronatzeko, hau da, joku honetako helburua. Ze peoi aurreratu behar dugu. Gogora ezazue, beltza naiz. Esaidazue, zei peoi aurreratu behar dut Txemari irabazteko. Bueno, Txema, barkatu, Txema azkenean aserretuko da arrazoiaz, Baina, ikasteko, gaude hemen guztiok. Ze peoi aurreratu behar dugu? Hau da peoia. Bai? Zergatik, orain, Txema zer egingo duzu. A3, adibidez, berriro, aurreratuko dugu, de peoia, hau, eta, Txema, galduko duzu, bai? Barkaidazu, zer egingo duzu, Txema, azken mugimendua, bai? Aurreratuko duzu peoia hau. Eta partida irabazteko,
beltzak irabaziko du partida, koronatzen, bai? Eta, bueno, adibidez, eskatuko dut, ez dakit, erregina bat, bai? Eta jolas amaitu da, bai? Peoi lasterketak. Etxean jolasteko, mutilak eta neskak, gogora ezazue. Erregeak ez dituzue behar, bai? Helburua da koronatzea. Ez dago sake mate. Kasu honetan, behartuta gaude, bai? Eta ordenagailua esaten du erregea derrigorrez, baina etxean jolasteko 8 peoi. Beste 8 peoien aurka, bikain. Ados? Eta zergatik erabiltzen dugu joku hau? Oso korapilotsua bada sake, peoi lasterketa bat, errazagoa da. Eta gogora ezazue, peoiak mugitzeko orduan zuzenak. Baina gero, jateko orduan diagonalean, bai? Orduan, beltzaren txanda bada, ñam egingo duzue. Baina, adibidez, kasu honetan, zurien txanda bada, berdina, bai? Ñam egingo duzue. Mokoka daude peoiak ikusi duzue, diagonalean, zelako lio, bai? Kasu honetan, adibidez, demagun, aurreratzen badugu, erdiko peoia, peoiak elkar arrizkoan badaude, bai? Zer egin dezakezue zuriaz, adibidez? Jatea ez da derrigorrezkoa, baina kasu honetan egokia da, bai? Ñam egin dezakegu, edo ñam, bai? Beste peoia, arrizkoan daude. Baina beltzaren txanda bada, kasu honetan mugitu ondoren, ñam, eta beste peoia, bai? Orduan, bi peoiak, arrizkoan daude, kasu honetan. Eta peoi lasterketa bat jolasteko, gogora ezazue helburua da koronatzea. Beste partidatxo bat harina jolastuko dugu, bai? Adibidez, tras, de lau, de bost, ze lau, ñam. Elau, esei, de bost, jateko, diagonalean, ñam. Zesei, eta orain zer egingo duzue, mutilok eta neskak. Jango duzue peoi beltza? Horrito horreratu, zergatik, koronatzeko, bai? Ez jan hemen, hori ez? Zer da hobeto hemen? Aurreratzea, bai? Eta horreratzen baduzue, kasu honetan zuriak irabaziko du partida, bai? Partida hau irabaziko du zuriak. Oso ondo, eta bueno, koronatu ondoren eskatuko dugu erregina eta partida amaitzen da. Mutilak eta neskak, zaindu zaitezte eta laster ikusiko gara, bai? Esan agur Txemari, gaur galdu du partida Txemak, baina, bueno, ez da garrantzitsuena. Helburua da, ikastea eta hobetzea, bai? Agur!